Kaixo guztioi, ongi etorri GZ podcastera, Geopolitikaz podcastera. Gaurkoan, Donbasera itzuliko gara, Europa ekialdeko estepetara. Dakizuenez, 2014ko udaberrian, gaur egun arte jarraitzen duen gerra bat hasi zen Ukrainian. Maidaneko protesten harira, estatu kolpe bat eman zen. Eta honen aurrean, zonalde desberdinetan, jendea matxinatu egin zen gobernu berriaren kontra. Testuinguru horretan ere, Errusia Krimea bereganatu zuen eta Ukrainiako ekialdean miliziak sortzen hasi ziren junta kolpista honen aurka. Borrokak Donetsk eta Lugansk eskualdetan zentratu ziren, izan ere, bertan matxinoek errepublika independenteak aldarrikatu zituzten beren lege eta armada propioarekin. Gatazka honek, milaka hildako eta hondamendi humanitario izugarria eragin zuen 8 urte luzetan zehar eta gaur arte baita. Bitartean, Europak beste alde batera begiratzen zuen 2022ko otsailaren 24a heldu arte. Gatazka honi konponbidea emateko Minskeko akordioak sinatu arren, gudak tarteka jarraitu egin zuen. 2022ko otsailean, Errusiar Federakundeko tropak Ukraina lurraldean sartu ziren gatazka are gehiago handituz. Egun, gerra kontestu larrian bizi dira Donbaseko biztanleak. Bombardaketak, dronak, gosea, material mediku gabeziak eta nola ez, eguneroko borrokak haien eguneroko ogia dira. Eta gai honetaz hitz egiteko, Carlos Turrillas izango dugu gure artean. Carlos historialaria da eta etxe honetako kidea. Eta dakizuenez, iazko ikasturtean hasi genuen euskarazko programazioan lokutore lanetan ibiltzen da. Twitterren topatu eta jarraitu nahi baduzue, jakin dezazuela, @k_lubakitik bezala aurki dezakezuela eta bertan memori historikoaren eta beste hainbat alor historikoen inguruko informazioa lor dezakezuela. Gaur hitz egingo dugun Donbaseko bidaia hartatik, material oso interesgarria ekarri zigun, eta berak egindako elkarrizketa interesgarri batzuk entzuna izan ezkero, gure podcastean topa ditzakezue 3 gainiko desberdinetan. Podcast hauek honakoak dira. Lehenengoa, 6. denboraldiko 14. saioa da, eta bere izenburua honakoa da. Ekaterina Foteva, superviviente de la masacre de la Casa de los Sindicatos de Odessa. Programa horretan, Ekaterina Fotevak, maiatzaren 2an, Odesan sindikatuaren etxearen kontra eman zen sarraskia kontatzen digu lehen eskutik, bera bertan izan baitzen. 2. saioa, 7. denboraldiko 3. da, eta Moria Shock, una historia de 10 años de combates en Donbass du izenburu. Bertan, Donbassen 10 urte baino gehiago miliziar bezala daraman gizon baten kontakizuna izango dugu ardatz. Urrengo programa, 7. denboraldiko 7. programan, Alexei Albu, miembro de Borodba izenburuarekin ere kontsulta dezakezue. Bertan, antolakunde honetako kide honek bere pentsakerare eta bere esperientziaren inguruko hausnarketak egiten ditu. 3 elkarrizketa hauek benetan interesgarriak eta gomendagarriak dira eta zinez gomendatzen dugu entzutea. Beste alde batetik, sare sozialetan topatu nahi bagaituzue, gogoratu, iVoox eta Spotify plataformetan gaudela GZ podcast bezala, Telegramen ere, edapena difusion geopolitikaz bezala aurki gaitzakezue, eta nola ez, Twitterren, @GZ_podcast moduan topa gaitzakezue. Eta aurreko astetik ere, ohartuko zineten bezala, El Galliko de San Zerrinek kontu propioa zabaldu du. Kontuaren esteka, @galliko_DCC da. Eta, hau guztia esan da, has gaitezen elkarrizketarekin. Goazen murgiltzera Donbaseko lubakiez haratago. Kaixo, Carlos, zer moduz? Atxaldeon, Ander, amentxe, atxaldea pasatzeko prest, kaixo ebai entzulei, eta, lehenik eta bain eskerrik asko gonbidapenagatik, espero gehiegi ez luzatzea, gai batzuk izango dira pixkat intensitoak,
eta niri aitortu behar dut, bai, agian elkarrizketa hau edo saio hau, desiente kostatuko zaidala orokorrean, gauza batzuk esplikatu behar ditu dalako, eta gauza horiek esplikatzen, ez ditelako oso ondo pasatzen. Baina, bueno, saiatuko gea. Saio honi Donbas lubakietatik haratago izena jartzea erabaki dugu. Carlos, lehenik eta behin, zergatik izenburu hau? Zer esan nahi du zuretzat lubakiak? Bueno, jendearen gehiengo erentzat, lubakia lurrean iten dan zulo bat besterik ez da. Guda kontestu baten, soldadua babesteko erabiltzen dan elementu defentsibo bat, eta hitzak berak dio, lubakia, lur ebakia. Eta benetan etimologia nahiko berezia dela, ze pixkat olan poetiko jarrita, lurrazala ebakitzea, zauri baten moduan ere uler daiteke, odola isurtzen duen zauri bat, gudaren protagonistetan marka bat uzten duen zauri bat, bizitzak aldatzen ditu zauri bat ere bai, noski, gauza asko izan daiteke lubakia. Mapa bati erreparatuz adibidez, lubaki batek ere lerro bat suposatu dezake. Mozten du mapa askotan. Borrokatzen dutenen arteko banaketa bat da, alde bat eta bestea, batzuk lubakiaren alde batera, besteak bestera. Hortxe ere, lerro bat izateaz gain ere muga bat eta zaidea. Eta mugetaz haratago ere, elkargune bat izan daiteke lubaki bat. Borrokaren bi aldeak batzen ditun kontraesanez beteriko leku bat izan daiteke, eta nik horren adibide pare bat ere ikusi ditut, nola bi aldetan, naiz eta beraien artean borrokan egon, eta badakite bestea akatu behar dutela, amankomuneko puntuak ikusten dira ere askotan, errespetua ikusten da borrokalarien artean, anaitasuna etxaien artean, oso bitxia da benetan. Baina, filosofeatzeari utziko diot, ze, 2014tik Donbaseko lubakiek gaur egun arte mundua ulertzeko bi kontzepzio bezala banatu dituzte. Gure kasuan, geografikoki, lubakiaren alde batean bizi gera, eta lubakiaren alde hontan, alde honetako komunikabideen mezuek dute protagonismoa. Bizigaren lurraldea gobernatzen duten politikarien eguneroko hildora ohitu gera, eta lubakien bestaldera antzeko zerbait gertatzen da, baina kontrakoa. Kontua da guk oso urrun sumatzen dugula, lubakiaren bestalde hori. Eta bidai hontan, lubakiaren bestaldera joan nintzen. Bestaldean zer zegon jakiteko. Gudak nola evoluzionatu zuen ikusteko, eta, gauza gehiago ere egiteko, noski, baina horta suposatzet igual aurrerago hitz egingo degula. 2024ko martxoan, Donbasen bertan izan zinen, bidai antolatu batean beste ekide askorekin, eta nire galdera honako hau da. Zein izan zen zure motivazio edo pizgarri nagusia bertara joateko? Galdera honek erantzun desberdina ditu, ez dut ukatuko. Eta ez ditut mailakatu nahi, ze maila berean daudeanak, baina Batetik, bidai honen atzean motivazio pertsonal bat zegon, onartuko dut, ez dut diskutatzen, banakanolako inkietude bat edo bombardeatzen ziguten gain informazio batek bultzatutako motivazio pertsonal bat, aipatutako lubakiaren bestaldean zer zeon ikusi nahi nun berriz, eta gainera, betidanik gustatu izan zait mundu eslabiar hori, eta lurralde posobitarrak zer esanik ez. Bestetik, bidai hau antolatzearen arrazoi nagusienetako bat, nagusiena, ziurrenik, karabana antifaxista izan zen. Karabana 2014an sortutako proiektu bada, eta urte horretan, pixkat entzulea kokatzeko, Anderrek alde zadurretik aipatu du, baina pixkat kokatzeko kontuan hartu 2014ko udaberrian, hainbat gertakari gertatu ziala Ukrainiako estatu kolpearen arira, ahi aitzaiten,
Errusiar tropek Krimea bereganatu zutela, aipatutako estatu kolpea, Maidan iraultza edo dena delakoa, Odesako sarraskia noski, hau oso garrantzitsua izan zen, eta, herri errepubliken autodeterminazioa ere bai. Eta testu inguru horretan, Banda Basoti talde italiarrak proiektu hau planteatu zuen. Martxan jarri zean eta, definitu zituzten gutxi goraberako 3 helburu nagusi. Lehenengoa, noski, izango litzateke gertatzen izana salatzea. Bigarrena, izango litzateke pixka politikoagoa, esango dugu, elkartasuna, hitz potolo moduan, ze, guda kontestu horretan, kontuan hartu bombardaketak garai hortan oso krudelak ziala, eta, elkartasun hori bideratzen zen, eta bideratzen da gehien bat behar gehien duten pertsonekiko. Kasu honetan, gudak baztertzen dituen sektore sozialekiko gehien bat. Bilatzen zena zen, material humanitarioa bildu eta bertara eramatea, eta ospitale, eskola, umezurtzetxe eta holako lekuetan banatzea, esan bezala, behar gehien zutenen pertsonen artean, hau da, helburu humanitario bat elkartasunari atxikituta, esango dugu. Eta azkena, izango litzateke blokeo komunikatiboaren apurketa. Kontuan hartu, Lubakiaren gure aldean informazio kanal bakar bat jasotzen genuela momentu horretan gutxi gora bera, eta gure helburua izan zen Lubakiaz bestaldera jun, ikusi zertzeon bestaldean dokumentatu eta itzuleran batxean informatzea. Eta 2014an jada duela 11 urte, bertara junitzen beste zenbait egunekin, gerra hasi eta hilabete oso gutxira. 10 urte beranduo lagun batek deitu zian, eta komentatu zian, ea nahi nuan karabana berri baten parte hartu, eta enun galduko beste karabana baten parte hartzeko aukera, ezta? Eta azken arrazoia, jakinda karabana berri hori aterako zela, aukera hau aprobetxatu nahi izan nuen jendea elkarrizketatzeko. Erreportari lanagin, elkarrizketak bildu, guda dokumentatu nahi nuen, Donbaseko biztanleen bizitzak orokorrean, guda horren protagonistenak, eta karabanaren helburuei jarraituz, bildutako informazio guzti hori, Lubakiaren gure aldera ekarri, eta edozeinen esku jartzea. Donbaseko biztanleak 2014tik ari dira zehatz-mehatz gudau pairatzen. Gure ikusentzulek, gure kanaleko hainbat programatan jakin ahal izan duten bezala, gerra honen sustraiak askoz ere sakonagoak dira. 2014an bertan gogoratu behar da, Kieben bertan estatu kolpe bat eman zela eta Ukrainiar sektore nazionalistek boterea era bortitz batean hartu zutela, eta geroztik nolabait Errusiarekin edo Errusiar kulturarekin zerikusia zuen elementu kultural ororen aurkako sorginkeria edo behintzat jazarpena hasi zutela, eta horretan Ukrainiak bere baitan zeuzkan barne orekak pitzatzen hasi ziren. Hasiera batean lehenengo altxamenduak tradizionalki eta etnikoki errusiarra den Krimean hasi ziren gertatzen. Errusiak ikusita mehatxatuta izan zezakela bere itsasbase nagusia Sebastopolen erabaki zuen mertzenarioekin eta oharkabeko tropekin probintzia bera bereganatzea eta anexionatzea, eta ondoren Ukraina ekialdeko eskualdeetan ere, hoien artean Donbasen bereziki, jendea antolatzen hasi zen, erauntzi anti-errusiar horren aurka moduan, ezta? Kuarteletan asaltoak, armak, erakunden okupazioa, hori guztiari hasi zen gertatzen Ukrainako ekialdeko eskualde hauetan, eta nola ez, Kiebeko aginteek indarrez erantzun zuten operazio antiterrorista deituriko honekin. Geroztik, bortizkeria eta bombardaketak eguneroko ogia izan dira bertako biztanlentzat, eta hau guztia gaur daño 2025ko urriraino ari dira jasotzen bertako biztanleak.
gerraren kobertura informatiboa asko areagotu zen, 2022an Errusiak Ukraina lurretik operazio militar bereziaren aitzakipean okupatzen hasi zenetik, baina bertan ematen ziren jazarpenak, indarkeria eta enfrentamenduak gutxi gora bera eta intensidade aldakorrarekin oso ohikoak ziren, eta Nazio Batuen goi komisionatuak egindako ikerketen arabera gutxienez, estimazio moderatuenen arabera, 10.000 pertsona hil dira guda honen enfrentamentutan, eta 1,5 pertsonak beraien etxeak utzi behar izan dituzte beste toki batzuetara joateko edota Errusian asilo edo gutxienez aterpea hartu ahal izateko. Baina, Carlos, zuk beti esaten duzun moduan, guda ez da bakarrik tropa mugimenduetara edo politikoen erabakietara mugatzen. Gudak ere beste hainbat alderdi dauzka, askotan oharkabea pasatzen direnak eta hainbesteko garrantzia ematen etzaienak, baina askotan ere dokumentatzea merezi duena. Orduan, helburua izango litzateke zuk zure esperientziatik kontatzea hemen zure bertako esperientzia mugatu horretan zein zen ikusi zenuen egunerokotasuna, batez ere bertako jendearengan. Nola bizi da bertako jendea? Gudaren egunerokotasuna nahiko berezia da. Azken finean aspektu oso desberdinak dituelako. Askotan imaginatzen ditugu tankeak, soldaduak, tropak gorat bera, demora guztia hor kriston kaosa, baina realitatean bertan zaudenean ikustezu guda ez dela beti horrela. Aspektu militar hori pixka talde batera utzita ere, eta alde zibilago batean murgilduz, gudaren egunerokotasuna da guk bizi dezakegun bizitza normal bat, bezalakoa, baina beste faktore batzuk gehituta, testu inguru oso berezi baten. Egia da 2014an gerra hasi zanean, jende asko Donbasetik ihes zintzula, bai Ukraina erraldera eta baita gehien bat Errusiara, gehienak gaztea zian, eta logikoa da, ze inork ez du nahi gerra testu inguru baten bizi, noski, ez da atsegina, baina jendeak, bertan geratu den jendea, alduen moduan bizirauten du. Pertsonek lan egiten dute, beren lana dute, ez dakit, busgidariak, tabernariak, dendariak, denetarik. Ingenieria asko ere badaude, kontuan hartu lurralde oso industrializatua dela, bigarren sektorearen garrantzia ikaragarria da, produkzioa ez da eteten, askotan naizta gerra kontestu baten bizi, irakasleak ere daude, eskoletan, unibertsitatetan, eta noski, ikasleak ere bai, jendeak ere bere aisialdiaz gozatzen du alduenean, kirola egiten du, tabernetara doa lagunekin, ekintza kulturaletan parte hartzen du, eta, ere esatea, pertsonek militantzia politikorako tartea ere badutela, askotan, ez beti baina, hortxe. Ezagutu izan dituta adibidez alderdi politiko eta mugimendu ezberdinetan militatzen zuten pertsonak, sindikatuak, ikasle mugimendua, mugimendu feminista, mugimendu edo alderdi irautzaileak edo pixka denetarik. Baina gogoratu behar da, hau dena, gerra kontestu baten ematen dela. Donbas nahiko militarizatuta dago zonaldearen arabera, ez da berdina, ekialdeko herri txiki bat edo Donetsk kanpoaldeko frontea. Eta, klaro, faktore honek ere, bertakoen bizitzak ere baldintzatzen ditu. Ara gehiago, 11 urteko guda testu inguru horrek, nik nabaritu dut, nolabait bertakoen izaera edo jarrera bera ere aldatu egin duela. Badakat anekdota txiki bat, dala Donetsk hirira heldu nintzenean, egun horret, gaua zen, gau horretan, heldu ginenean, justu hasi zen, kotxetik jeitsi eta kriston bombardaketa. Eta, claro, entzuten genituen bombak gero eta gertuago, eta pum, eta gero eta oi hartzun gehiagorekin, indar gehiagorekin, eta ikusten genuen, urrengoa gure gainean, eroiko da. Eta, bertakoak gure ondoan zeudela, aizean hitz egiten, ez dut gogoratzen zetaz, baina zean gauza oso normala, ez dakit futbolaz edo, eta claro, ni neon bomba entzuten, pum, gero eta gertu, eta hauek, futbolaz hitz egiten, normal, ematen zuen ez zutela ez da bombaen soinua entzuten, nik nabaritu nun nolabait
barneratuta zutela bomben soinua, behaien burmuinan, psikologikoki, ez dakit, txoriak entzuten ditugun moduan, edo kanpaiak, Elizako kanpaiak entzuten ditugun moduan. Karo, geho pixkat gertatu zen kontrakoa, ze eroizan bomba bat nahiko gertu, eta hor bai, igual, isildu zean, eta oso bitxia izan zen, ze hor bai, konturatu zean bomba oso gertu genuela, oso gertu eroizala, eta, karo, hasi zean ja, beraien artean, pasatu zian futboletik, ze bomba mota zen baloratzera. Soinuarengatik, estandaren gertutasunagatik, eta ez dakiz, egoera super surrealista bat. Zuk esandakoaren arabera, 2014tik artilleriaren presentzia oso ohikoa da. Baina 2014tik ona, hasi zen guda hortatik ona, artilleria mailan ere berrikuntza eta nolabait esateko aurrerapen desente eman dira. Zer konta dezakezu aurrerapen horietaz? Berezituko nitun bi faktore artilleriaren, edo 3 faktore artilleriaren baitan. Lehenengoa izango litzateke artilleria zarra, hau da, Sovietarren garaikoa, Sovietarrek pentsatzen zuten 3. Mundu Gerra helduko zela, edo gerra hotza ditu zioen, eta behaien biltegi militarrak eta guzti hori leporaino bete zituzten. Hori ondo enpaketatzen baldin baduzu, horrek amontatzen dizu, nahi beste. Eta Sovietarrek oso ondo zuten. Orduan material beliko dago, ez dakit zenbat generazioentzako, pasada bat. Eta hau oso ondo ikusten zen, adibidez, 2014an oso tipikoak zian Graz eta uragan sistemak, ez dakit, Graz igual sonatzen dia lanzaderak, koeten lanzaderak. Oinarritzen dira, basikamente, behaien aita, ama, izango litzateke Katyusha sistema, los órganos de Stalin, edo deitu zana Bigarren Mundu Gerran, ez? Hau da, gutxi gora bera, izango litzateke kamioi bat, remolkea altxatzen dela, eta baitula hor tubo batzuk, eta horrek jaurtitza ditu, eta, lanzaderak dira. Daude berrikuntza gehiago, Sovietar batasunaren amaieran uragan sistemak, potentzia gehiagorekin, baina Graz sistemak zian gehien ikusten zianak. Ze gertatu da, artilleriak jarraitzen duela bertako populak eta golpatzen, baina zuk esan bezala ere atzerriko kapitalaren presentzia oso nabaria da. Baina oso nabaria. Ez bakarrik dronetan, artilleria edo misiletan ikusten da asko. Hitz egin da Storm Shadow eta olakoetaz, baina adibide bat baino gehiago dakat, baina bat jartzeagatik, adibidez HIMARS sistema baten impactua, egia esan 5 impactu edo ikusten ditun, baina 2 leku berdinean izan zian, eraikin berdinean. Zala Nadiezhda Krupskaya liburutegia, gero agian aipatu dezaket, ziala HIMARS misilen impactuen zuloak, kraterrak. Batek jozun justo ateetik 5 metrotara, errepidean, eta kriston zuloa intzun. Hori justo nik ez nuen guztiz ikusi, zeia tapatzen naizian, ni honitzanean. Nabaritzen zan pila bat, baina nola errepidea zan, bertako langileko, azizean, zuloa tapatzen errepidea berrerabiltzeko, noski. Baina bigarren impactua, izan zan, askoze potentio eta jozun eraikinan, baina barruan. Hau da, barruko patioan. Zan patio itxi bat, zala, hori, kotxeak sartzeko, edo kamioiak liburuekin, eta materiala sartzeko liburutegira. Eta hor bai ikusten nuela zuloa. Eta zuloak igual zituen 2 metroko sakonera. Zan patio itxi bat, eta horrek intzun, nola, ez zuten azertatu eraikinai jotzea, ze konfunditu zian, edo mugitu zan metro bat, edo 2 metro terdi olako zehose impactua, etzun jo zuzenean eraikinai, gehatu zan eraikinetik metro baterako impactu bat izatera, eta karo, nola patioan jozun, estandak, eta onda espansiba horrek, zuntxitu zuen, eraikin horrek egiten zuen barneko patioko aurpegi guztiak.
eta etzakamen, zian dana kristalerak eta olakoak, ez da kristal bat bera bizirik. Osa, zian dana pusketak, jendeak ere apilatzen ditu pusketak, adreiluak, kristalak, taulak, eta hola, menditxoetan, pasterretan, gero jasotzen dira, eta horrela, eta, bueno, hortaz aparte ere, metraia zuloak, legu guztitatik, eraikin erreak, ikusten da askotan teiatutan jotzeutela, eta hor basute bat eragin dezake, eta bueno, ikusten da ez da inundik inora atsegina, eta adibidez, hori liburutegi bat ikustea inpaktatuta, joder, ez dakitze objektibo militar izan daiteken liburutegi bat, baina, gaina liburutegi bat hirianen erdian dagoena. Hau da, horrez dago helburu militarrik, hor dagoena da, terrorea edo beldurra populaketan sartzeko helburu bat. Eta artillerian eman diren berrikuntzekin batera, aipagarria da baita ere, gerra eszenatokian, beste armatekin moderno eta detekta ezinagoak diren dron famatuak hasi direla protagonismoa hartzen gerra honetan. Norbaitek interesa baldin badu, gogorarazten dizuegu, gure kide den Jose Antonio Garziak programa bat baino gehiago egin duela dronen erabileraren inguruan, batez ere Ukrainiako gerra eszenatoki honetan. Argi dagoena da, dronek ikaragarrizko iraultza ekarri dutela, eta zentzu honetan galdetu nahi nizuke, ea nola hauteman zenuen dronen presentzia Donbaseko aire espazioan. Bueno, dronen kontua bai dala oso interesgarria aztertzeko, esan daiteke dronek guda egiteko modua aldatu dutela. Batzuk esatu dute, guda egiteko modua merketu dutela, edo teknologiak aurrera egin duela, ni benaiz dronetan aditua, agian sistema antidronetan aditua ez, baina behintzat badakat esperientzia pixkat, bidai honen ondoren, baina bai, dronek guda egiteko modua datu dute, finean. Zer gertatzen da dronekin? Dronak bai Donbaseko gudan erabiltzen ziala 2022 baino lehen. Baina erabiltzen zian dronak zian FPV oso deportiboak. Oso merkeak, zian jostailuak, kamera batekin eta erabiltzen zen hortako, kamaragatik. Bai, errekonozimendua egiteko dronak zian. Gero, bigarren fase baten, non ja Errusia Ukrainian sartzen den, bai dronak gero eta gehiago ikusten hasten dira. Gehien bat, Ukrainiarren aldetik, Bayraktar sistema turkiarrak ikusten hasten dira, oso eraginkorrak dira 22an, pila bat, eta Errusiarrek ez dakite ez da nola aurre egin. Gero ikusten dute teknologikoki aldutela gelditu, eta bueno, guda egiteko modua aldatzen juten da. Zein da gaur egun dauen dron mota nagusia? Bueno, dron mota ezberdina daude, baina, bueno, pixka labur bilduz, batzuk izango zian dron kamikazeak, hau da, aparato bat, karga esplosibo batekin, impactatzen duena, aparato horrek ezin da berreskuratu, suntxitzen delako duen kargagatik, baina, bueno, impactoak egiten duna da, azken finean, bomba teledirigido bat izatea, bai? Zuk kontrolatu dezakezula mugikorretik zein dan norabidea edo zein dan non jon nahi dezun. Eta gero nagusiena, dron mota nagusiena izango zian FPV-ak hauek, horiek eros daitezke AliExpressetik, oso merkeak dira. Bai? Hauek izatu dute karga txiki bat, edo txikia edo batzuk RPG buru bat jartzen diote, beste batzuk granadak, beste batzuk, denetarik. Eta hauek, karo, zein da dronen abantaia? Lehenik era behin ez diala pertsonak. Hau da, dron bat sakrifikatu behar baldin badezu, zure pilotoa ez da hiltzen. Ze drona tripulatzen nahi dan pertsona, mugikor batetik tripulatzen nahi da. Hau da, ez dago pertsona fisiko bat borrokan, atzean dago. Bigarren abantaia nagusia izango litzateke dron horiek oso merkeak direla, esan dugu, hori 1.000 euro oso errex egin daitezke edozein garajetan, oso artesanalak izan daitezke, oso harinak direla, baina oso, nola objektibo hain txikiak dian, ez da berdina gertatzen artilleriarekin edo dronekin, zergatik. Bueno, adibidez,
misil bat jaurtitzen denean, badaude kontramedidak edo, diala sistema antiaeroak. Hau da, beste artilleria pieza batzuk, erabiltzen diala, justo misil horiek detektatu eta suntsitzeko. Eta beraz, misila bere bidearen erdian edo geratzen da eta ez du impactatzen bere objektiboan. Dronekin ezin da hori egin. Oso zaila da detektatzea horrelako objektu hain txiki bat eta hain arina. Gainera, oso azkar mugitzen dianez ere, badakate oso soinu karakteristiko bat, eta bertakoek ere erlazionatzen dute, eta bakibe ze dron mota den ere, bombekin bezala, bazakitela ze bomba mota zan soinuaren arabera, impactuaren arabera, dronen hegaldiak egiten duen soinuarekin berdina gertatzen da. Bertakoek, oso denbora gutxian, ohitu dira dronetara, kakotxartean, eta badakite ze dron mota den soinua entzun da. Soinua entzuten da, ja gainean dakazunean. Hain harinak izan da, gainean dituzun momentura arte etzea enteratzen. Berrikuntza hauetatik haratago, gerra ere parametro klasikoetan mugitzen da. Horregatik lubakien garrantzia. Zer esan dezakezu lubaki eta ze garrantzia dute gerraren momentu honetan? Gure podcast batean, baita entzun izun Zurobikin lerrotik pasa zinela. Entzulegoari gogorarazi behar zaio Zurobikin lerroa dela Errusiarrek 2023an Ukrainiako kontraofentsiba zetorrela jakinda antolatu zuten perimetro militarizatu bat nolabait ere Ukrainiarren kontraofentsiba hori atzeratzeko edo nolabait oztopatzeko modu guztietatik. Horretarako era guztietako fortifikazioak, minak, bunkerrak eta barre luze batez osatutako defensa sistema osatu zuen Ukrainiarren helburu operatiboak nolabait eragozteko. Informazio pixka bat eman diezagukezu zure esperientziaren inguruan lerro hori ikusiz eta bar? Ni honitzen Zurobikin lerrotik. Pentsatu behar dugu Zurobikin lerroa dala 2003ko udaberrian eraikitzen hasi zen lerro defentsibo bat, maila desberdinak ditu, bereziki 4 maila, ni honitzen azken mailan, edo egon baino bertatik pasan itzen. Eta ikusten zian lubakiak non nahi, super luzeak, hau kontuan hartu estepa baten erdian daola. Orduan, ikustea estepa zulatuta eta beste elementu defentsibo batzukin, adibidez txarrantxak, bunkerrak, eta gero ikusten ez zianak. Askotan, señueloak edo erabiltzen diala posizio defentsibo batzuk trampa bezala, ez direla benetan erabiltzen, baizik eta da etxaia, pixkat engainatzeko edo erabiltzen dana. Eta gero noski, mina zelaiak, estepa da, berriz diot. Ezke hau da, visualki oso impactantea, ze zu bakiztu minak daudela, baina ez dituzu ikusten. Ni naiz mina zelai desberdinetan, eta batzuk seinalizatuta daude, eta gehiengoa ez. Seinalizatuta daude asko kartelekin. Kartel batzuk, bai ingeleraz eta bai errusieraz, jartzeula kontuz, minak. Horrelakoak dia, kalabera bat, bi ezurre gurutzatuta, pixka pirata bezala, pelikuletan ikusi deguna, gutxi gora bera, horrelako kartelak dira, oso handia dira, jendea konturatzeko, baina zelai gehienak ez dute kartelik. Eta esango zu, eta nola dakizu hori mina zelai bat dela. Ikusi dudalako soldadu pila bat zelai hori garbitzen. Garbitu, esan nahi dut, 5-10 tipo soldaduak, detektore metaliko batzukin, eta ite dituzte barridoak zelaitik. Zetako, minak nun dauden detektatzeko. Mina horiek dia leheno aipatu ditugun almazen sovietarreko excedenteak edo, hau da, material militar oso desfasatua, oso zarra, baina erabili daitekena. Orduan Zurobikinek egin zuena izan zen, estokaje guzti hori hartu eta erabili sistema defensibo oso merke batentzat. Ez zegoen denbora asko, eta tipoak maila militarrean oso ondo egin zuen, oso ondo babestuzun zonaldea, eta lortuzun Ukrainiar ofentsiba hori zapustea. Errusiarrek mandetu zuten, edo lerroa, edo berreskuratu zuten territorio bat,
Baina, karo, atzean utzitako mina guzti horiek zein hoiekin. Horregatik jende asko, soldadu asko daude garbitzen, erratza pasatzen, detektorea pasatzen. Eta hortaz aparte, beste elementu defentsibo oso karakteristikoak lerro horretan, erenzuge hortzak. Barkatu, Carlos, erenzuge hortza kontzeptua nondik dator eta zer esan nahi du zehazki? Erenzuge hortza da elementu defentsibo bat. Dia hormigoizko piramide antzeko batzuk, metro eta erdiko altuera gutxi gora bera dutenak, askotan burdinezko ariantzeko batekin lotuta daude, eta dia piramide txiki batzuk lerro batean jartzen direla, tankeen abantzea oztopatzeko. Azken finean piramide hori sartzen baldin bada, tanke batek ahalegina egiten baldin badu, piramide edo erenzuge horren gainetik pasatzeko, piramide hori sartzen da tanke azpian, eta tankeak egiten duen indarragatik, aurrera egiteko indarragatik, sartzen da azpian, eta tankea suntxitzen du. Osea, da elementu super rudimentario eta artesanal bat, makina oso garesti eta oso eraginkor bat geldiarazteko segundu baten. Kau, ikuste dituzu, erenzuge hortzez betetako estepa bat, eta hori, pista asko emate dizkizu zenolako elementu defentsibo erabiltzen dian, eta zenolako defentsa planteatu zen Zurbuikinen aldetik. Osea, oso defensa merkea, baina oso defensa eraginkorra. Beno Carlos, urrundu gaitezen frontetik, utzen zagun momentuz lubakia bere horretan. Elkarrizketarekin aurrera egiteko, gustatuko litzaidake beste gai zehaz batzuk jorratzea. Deno dakigu historialaria zarela, eta gai hauek interesatzen zaizkizunez eta askotan lantzen dituzunez, goazen historiaz hitz egitera. Lehenik eta behin aipatu behar da, Donbas industriari lotutako lurraldea dela, batez ere industria estraktibistei, ikatzari eta burdinaren sektoreari. Funts batean, industria astunari neurri handi batean, ezta? Gainera, figura goangarri desente mandakoa da baita ere Donbaseko industria. Hoien artean, Stajanov famatua, zeina famatu egintzena ikatz ateratzeko zeukan gaitasunagatik. Zer kontatu diezagukezu gauza hauetaz? Donbasek baitu lako pertsonaia historiko oso ezagunak, bere industriari edo industriaren historiari ere lotuak daudenak, zuk aipatutako Stajanov noski, pertsonaia oso garrantzitsua da. Stajanov zan mehatzari errusiar bat, Donbasera juntzela, gaur egungo Luganskeko herri errepublikako zonaldera, bertako mehatzetan lan egitera, eta hor bere fama edo hartuzun katzpila bat atera omentzuelako, eta bihurtu zan héroe del trabajo, sozialista. Eta izan zan sozialismoaren eraikuntzan eredu bat beste langileentzat lan egiteko borondate horrengatik. Hortaz aparte, ez bakarrikan Stajanov, badago pertsonaia historiko super garrantzitsu bat Donbasen, dala Artyom. Artyom, Tovarich Artyom, askorentzat, izan zen langile mugimenduari, mehatzariei, industria langileei lotutako iraultzaile bat, berak iraultza sovietarrean parte hartu zuen, eta izan zen nolaiteko buruzagi sovietar edo boltxebike bat, oso garrantzitsua, eta berak badakai Donbasekin lotura oso bitxi bat, eta oso interesgarria ere bai, dala bera, buruzagi boltxebike moduan, iraultza ematen ari zen bitartean, 1909 eta 18an aldarrikatu zuela Donetsk Kriboi Rojeko Errepublika Sovietarra. Hau bitxia da ere asaltzea, ze izan zen Ukraina barruan sortutako beste errepublika sozialista bat. Hau da, paraleloki existituzean Ukrainako herri errepublika sozialista eta bestalde, Donetsk Kriboi Rojeko
Errepublika Sozialista. Eta hau, karo, kontraesan asko eragin zituen iraultza prozesu horretan, eta azkenean, Leninek erabakizun deusestea, baina, bueno, bai Donetzeko edo Donbaseko herri errepublika hori 2 hilabetez edo iraun zuela, baina izan zen herrialde subirano eta independente bat bere armadarekin, bere parlamentuarekin, bere lehendakariarekin izan zela Artiom, eta gero etzun oso ondo amaitu. Bitxikeri moduan ere aipatzea errepublika honen ikurra edo bandera esaten da dela Donetskeko herri errepublikaren banderaren antzekoa edo kolore berdinak dituela, baina hau ere zurrumburru bat edo ez dakigu oso ondo mito bat den, ez dakigu. Baina honetaz gain badira herritarrin nortasun berezi bat ematen dieten beste elementu batzuk industriaz gain. Sovietar garaiko ereserkia, sovietar garaiko ikurrez ari naiz, eta batez ere Aberri Gerra Handiari lotutako ikurrez. Azken finean, aipagarria da azkeneko urtetan Ukrainiako gobernua errebisionismo historiko oso bortiz batean sartu dela, eta horren adibide garbia dira dekomunizazio legea esate baterako, non ahalbidetzen den zenbait sovietar liderrei zein Aberri Gerra Handiari lotutako zenbait eroien omenez eraikitako estatuak eraitsi ahal izatea, ezta? Zer konta dizagukezu lege honetaz eta zein izan dira ondorioak azkeneko urtetan Ukrainiako memoria historikoari dagokionez? Lege hauek berez onartzen hasi ziala 2015ean. Baina onartu behar da ere, urte batzuk lehenago, Yushchenkorekin ematen direla lehen pausuak, Stepan Bandera bezalako pertsonai historikoak onartzeko. Okerrez baldimanago uste Yushchenko izan zela Stepan Bandera Ukrainako heroi nazional bezala izendatu zuena. Hau da, 2014 baino askoz urte desente lehenago, eta 2015ean Petro Poroshenkorekin dekomunizazio eta desrusifikazio lege hauek hasi zian mahai gainean jartzen. Elkarrizketa grabatu baino lehen, egon gera hitz egiten hontaz ere, nola toponimoak aldatzen diren, nola monumentuak eraisten diren, nola zenbait elementu resignifikatzen diren. Esan daiteke revisionismo historiko bat ematen ari dela Ukrainan, eta oso paradoxikoa da, azken finean Ukrainiar gizartearen 100% handi bat da Bigarren Mundu Gerra irabazi zutenen ilobak. Eta karo, nolabait pertsona horiek aidia ukatzen beren iragana, suntsitzen beraien familiaren iragana, eta beraien familiako kideak borrokatu zituzten faxista horiek onartzen ikur moduan, ikur nazional moduan. Baina, kontu hauek alde batera utzita, nahi benetan interesatzen zaidana da memoria historikoaren edo memoria biziaren inguruko gaia. Ze, Donbasen, Ukrainian ez bezala ez da berdina gertatzen, aipatu ditugu adibide batzuk, Ukrainako derrusifikazio eta deskomunizazio legeen inguruan, Donbasen gertatzen dena da kontrakoa. Hau da, elementu sovietar horiek ez bakarrikan onartuak direla, baizik eta errespetatuak eta ohore edo memoria kolektibo baten ikur bihurtzen direla. Adibide pila bat daude, aipatuko ditut batzuk nahi baldin baduzu, adibidez, askotan jende askok Donbasen inguruan hitz egitera eta loko gauzetaz jotzen du Donetskera, handiagoa delako, gauza gehiago ditu delako, baina ni jarri nahi ditut Luganskeko pare bat adibide, jendeak ere ezagutzeko Lugansk ere existitzen dela. Badago Luganskeko hirian parke bat, zumardi baten modukoa, eta baditu olako pistak eta bizikletakin ibiltzeko, eta monopatinakin, eta olakoak deitzen dela Sorts parkea. Sorts izan zen
lehen mundu gerra eta iraultza sovietarraren garaian, militar bat, ukraniarra, gero sovietar ukraniarra ere izango zena, eta, tipo hau izan zen heroi bat. Bere jardun militarragatik, pertsona oso errekonozitua izan zen, eta, monumentuak izan zituen, eta horrelakoak. Horregatik, plaza hori edo parke hori deitzen da George, naiz eta gaur egun, ez den existitzen monumenturik, edo nik behintzat ez nuen ikusi, baina nolait, espazio hori Lugansken resignifikatu da, mantendu da izena, mantendu da Georgeen memoria hori, baina badaka beste resignifikazio bat, ze George parkea gaur egun ere da umeen parke bat, ze bertan badago beste monumentu bat, oso desberdina besteekin alderatuta, ze normalean Donbaseko monumentuak hauek izaten dira marmolezkoak edo brontzeskoak gehien bat, baina George parkean badago harri txuriz egindako monumentu nahiko txiki bat, baina oso interesgarria dala umeei dedikatutako monumentu bat. 2014-2015 bitartean, Ukrainar gobernuko armadak hiria bombardatu zuenean, baditu data nahiko zehatz batzuk, 2014ko udako Luganskeko bombardeoa eta olakoak, Ukrainar gobernuko armadak akatu zituen ia 50 ume hiri horretan. Orduan, George parkea ere mantentzen du bizirik general sovietar horren memoria, baina baita resignifikazio bat ematen zaio, eta nolabait espazio hori bihurtu da ere memoria berriago baten gune Ukrainak akatu zituen umeen memoriarena. Datu bitxi bat da esatea ere, George Ukrainarra zela, sovietarra zela, Kieven monumentu bat zuela, eta zuela diot iragan moduan, ze ni bertan egon eta hilabete batzuk lehenago, Kieven zuen monumentua Ukrainar gobernuak kendu egin zuen. Kendu zuten, esanez, desrusifikazio lege hoien testu inguruan. George nidaki dela Ukrainiarra zen. Ez, errusiarra. Baina, besterik gabe. Beste adibide oso interesgarri bat Lugansken da Eremenko. Eremenko izan zen ere, hau ja Bigarren Mundu Gerrako kontestuan, armada gorriko soldadu ez oso famatua, ze famatu egin zen hil eta gero. Ziurrenik jende guztiak buruan izango du Bigarren Mundu Gerra, armada gorria, irudikatzen duen argazkirik ikonikoena ziurrenik. Esaten baldin baizut, pentsatu Bigarren Mundu Gerrako armada gorriko argazki bat, ziurrenik etorriko zaizu tipo bat, pistola batekin, holan, gorutz, garrasika eta aurrera egiteko keinua eginez. Da oso irudi, oso argazki mitiko bat. Hori izan zen Eremenko. Argazki hori atera zen, oain ez dakit oso ondo, 42 edo 43an Lugansk kanpoan. Bere garaian etzan Lugansk deitzen zen, Bigarren Mundu Gerraren garaian zen Brosilovgrad. Eta, Eremenkoren argazki mitiko hori, gudatzela zehatz baten atera zen, izan zela hiri horren kanpoaldean, eta juten baldin bazea, gutxi gora bera, atea zen argazkia atera zen lekura, gaur egun badago monumentu bat ikaragarri handia, baina erraldoia, brontzeskoa, esteparen erdian, muino baten pixat tontorrean, eta da argazki hori, baina brontzesko estatua bihurtuta. Eta amaitzeko ez dut adibide gehiago eman nahi, baina ez dut amaitu nahi adibide zehatz bat aipatu gabe. Lugansk alde batera utzita, Donetskera helduz, hor badago beste simbolo bat dala Nadia Krupskaya. Nadia Krupskaya Leninen emaztea zen, ezta? Bai, baina hortaz aparte, Nadia Krupskaya iraultzaile historiko bat izan zen, pedagogia arloan, kulturan, eta bitxikeri moduan Sovietar Batasun jaioberriaren liburutegi sistemaren ama dela esan daiteke. Askotan ere jotzen dugu honen emaztea edo olako gauzak esatera, baina azken finean hauek ere pertsonak dira, eta Nadiaren kasuan pertsona edo pertsonai oso garrantzitsua
Ez bakarrik Sobietar Batasunaren historian, esango nuke gizakiaren historian ere bai. Kontuan hartu, 20. mende hasieran, iraultza eman baino lehen, Errusia lehen sektorera begira zegoen gizarte bat zela, nekazaritzari oso lotua, areio, Ukrainako lurraldeak analfabetismo tasa oso altuak zeuden bertan. Orduan Nadia Krupskaiak egin zuena izan zen modelo pedagogiko berri bat sortu, erabat iraultzaile eta apurtzailea, eta B mailako edo B klaseko langileei erakustea, eta ez hori bakarrik, adibidez, liburutegi sistema aipatu da moduan sortu zuen, eta ez da bakarrikan irakurtzen dakizula, baizik eta liburuak dituzula. Eta, derrepente, zure bizitza izatetik, denbora guztian nekazaritza, derrepente, eskuartean liburu badakazu, badakizu irakurtzen, eta mundua ezagutza duzu. Orduan hori da, nire ustez zehozen magikoa. Nadia Krupskaiaren inguruan norbaiti interesatzen baldin bazaio, euskeraz, badago liburu bat, duela gutxi argitaratu zuela Katakrakek, dala herriaren hezkuntza eta demokrazia. Norbaitek nahi baldin badu, oso gomendagarria, da hausnarketa bat pedagogiaren inguruan, idatzizun iraultza baino lehen, orduan baditu horrelako komponente historiko, pedagogiko, soziologiko oso interesgarriak garai hori aztertzeko. Eta Nadia Krupskaia, ikusita ze garrantzi edo ze pixu izan zuen historian eta hezkuntzan, esatea ere dala Donetskeko liburutegi nagusiaren izena. Hor ikusten da memoria hori nola mantendu den bizirik, Ukrainian ez bezala behintzat, eta ikur bat da. Liburutegi hori ikur bat da jende guztiarentzat. Ekintza kultural pila bat egiten dira, da Donbaseko liburutegi zentrala, handiena. Liburutegi hori ere erabiltzen da distribuidora moduan beste liburutegietara liburuak bidali eta jasotzeko. Eta hortxe dago, Donetskeko erdigunean, Tarasevchenko abenidaren ondoan, gobernuaren ondoan, udaletxetik oso gertu, eta Lenin plazatik ere oso gertu. Osea da, esango nuke erdiguneko lekurik garrantzitsuenetariko bat. Zalantzarik izpirik gabe, Nadia Krupskaia historian emakume garrantzitsua izan zen, eta hori argi eta garbi utzi diguzuzuk. Zentzu honetan, jakin nahi nukena da, emakumeen papera edo emakumeen protagonismoa zer nolakoa den gerra testuinguru honetan, ez da? Denok dakigu gerretan emakume kasu askotan parterik okerrena ere eramaten dutela, beraz, gustatuko litzaidake zure esperientziatik ezagutzea nola ikusi duzun emakumearen egoera bertan eta zein den bere eguneroko rola edo funtzioa gizartearen kohesioa mantentzeko. Bueno, lehenik eta behin guda zaigeala bere izpen bat egin nahiko nuke fronteko bizitza ez da erretaguardiako bizitza, naiz eta bietan emakumiak egon. Nik erretaguardian ezautu ditut Donbaseko emakumiak, erretaguardian topatu ditu dalako, naiz eta batzuk frontetik iritsi berriak izan, edo tarte bat lortu duten nerekin biltzeko. Milizian hori batzuk ere ezautu izan ditut, eta hor, egia esan, berdin da emakumia ala gizona izan, edo zeinek nabari izake pertsona baten behiradan, ea frontea bizi izan duen bere krudeltasunian, ala ez. Eta hau diot ze konturatzen zelako, soldadu artean edo miliziano artean zaudenian oso errex nabaritzen da hori. Badago jende bat pixka postureo egiten duena, eta pixka flipadilloa dana, baina normalean soldaduei asko kostatzen zaie gudaz hitzaitea. Aktiboan dauden soldaduak ere ezagutu ditut, adibidez Oksi gogoratzen dut, Oksana, Donbastarra, medikua, aspaldian ere milizietan ibilitakoa, eta justo orain ez dakit, baina nik bera ezagutu nuenean bea zan koronela. Koronel rangoa zuen Errusiar armadan. Oksi, Donetsk kanpoaldeko hierre batean ezagutu nuen bere semearen hilobia bizitatzera junginan berarekin, Andrei,
bere semea zan, 2022an hil zuten, 24 urte zitula, beha zan Donetskeko defentsa antiaeroko kidea, tripulatzen zuen antiaereo bat. Eta, Ukrainiar misil batek bere antiaereoaren kontra jozun, eta hoxe, hil zuten. Hau, osanak berak esplikatu zian, bere semearen hilarrian aurrian, hilerriko loreak aldatzen zituen bitartean, eta negar betean, hor konturatzen zea, berdin dela guda, berdin dela uniformia, horrelako egoera baten ama bat besteik ez dezu ikusten. Bere semea maite duen ama bat, bere semea inoiz ez ikusiko ez duen ama bat. Drama nabarmena benetan. Bai, baina tira. Gudan ere bizitzak aurrera egiten du, kontuan hartu. Emakumea lanian dago, merkatuetan, dendetan, irakaslea da, denetarik, bai. Eta horrelako lurralde baten, zuk leno aipatu ez moduan, mehatzaritzak hainbeste pixu, hainbeste indar izan duen lurralde baten, mehatzaritza sektorean ere bai noski. Adibidez, emakume ingeniariak oso ohikoa dira bertan, leno hitzein dugu moduan, sovietar garaiko gizarte horren ondorio zuzena, nola emakumea ez bakarrik goi mailako ikastetetan parte hartzeko edo burutzeko gaitasuna eta ahalmena zuela, baizik eta ardura postuetan zegoela ere bai, eta herentzia hori jarraitu du, noski. Eta ere gehiago Donbasen, badago esaldi bat, Leninena, berak iraultza ematen ari zela, beak argi eta garbi ikusitzun Donbaseko industria edo bigarren sektoraren pixua, eta berak badaka esaldi bat esaten zula, zera, Donbaseko industriari gabe, prozesu iraultzaile guzti hori ezinezkoa litzatekela. Irakasle asko ere ezagutu ditut bideo hontan, hezitzaileak, arreta sanitario berezia eskaintzen zituzten terapeutak, lehen hezkuntzako irakasleak, pixkat denetarik. Emakumea azken finean oso presente dago bertako bizitzan. Baita militantzia politikoan ere, leheno aipatu da moduan, adibidez, nik ezagutu nun bidai hontan, neskato bat, Katia, berazan mugimendu edo talde feminista bateko kide, talde hori deitzen zen Aurora, gurutzontziaren gatik, hori 1917ko iraultzako itxasuntzian gatik, eta oso interesgarria da nola sortu zan talde hau, adibidez, ze sortu zuten unibertsitate inguruan zen biltzan neskak, ikasleak, Odesako sarraskia gogoratzeko eta horren arira, azizian antolatzen, emakumeak bezala, ikasle moduan, eta irautzaile moduan, eta beraien militantzia nahiko polita edo dela, esango nuke. Baina dena ez da inpolita beti, kontuan hartu, mesedez. Emakumeek ere egoera oso zailak bizi behar dituzte egunero. Pentsa, gerra batek dakarren gizakiaren deshumanizazioa bera. Ez dut asko garatu nahi gai hau, ze gaixi pasatzen dut hau kontatzen, baina, imaginatu dezakezute. Ez da bakarrik bere semeak atu duten ama baten sufrimendua, beste zapalkuntza edo beste egoera lazgarri asko bizi behar dituzte emakumeak. Pentsa, adibidez, oso ohikoa da, Donbasen ez da inbeste, baina adibidez, Lubakiaren bestaldean, Ukrainiar armadan, Ukrainiar gizartea oso militarizatuta dago gaur egun, derrigorrezko erreklutamendua ere bultzatzen da, gobernutik, eta karo, gudera juten dian soldaduak, gehiengoa, eguneko oso altu bat, gizonezkoak dira. Orduan ze gertatzen da emakumeekin. Gertatzen dena da, asko etxean geratu behar diala, etxea zaintzen, familia zaintzen,
ez bakarrik amak, osea, bikoteak ere bai, eta askotan, egoera hau oso gertutik ikus daiteke, Donbasen ere, ez zentzu horretan, baizik eta adibidez ni bai egia da egon nintzela errefuxiatu gune baten, eta hor, egoera hori ikusi nun. Ze, bertan zegoen jende gehiengoa emakumeak zian. Eta refuxiatuak aipatzen dituzula, nolakoa zen gune hori? Ezin dut esan nuntzeon, segurtasun kontu batengatik esan ziguten, esateatzeko argazkirik, ez esateko nuntzeon, ze lekutan, baina, zan garai sovietarreko auzo bat. Bai? Etxe bloke tipikoak, sovietar garaikoak, egia esan, kanpotik batzuten oso itxura ona, baina barrutik egia esan nahiko ondo atonduak zeuden, azpiegitura nahiko duina, logelak, gela komunak, sukaldeak, dana. Basikamente, erresidentzia antzeko bat. Bizitatzeko aukera izan nuenean, jende heldua zen bertan, gehien bat emakumeak. Ia dana gainera Avdiivkakoak. Avdiivka da Donetskeko herri errepublikan gaur egun dagoen hiri nahiko handi bat, justo hilabete pare bat lehenago armada errusiarrak lortu zuen hiria hartzea, baina, borrokak super gogorrak izan zian, hiria ez dakite erabat, baina desente suntxituta geatu zen, eskombro pilo batekin eta guzti hori, eta bertan, bizi baldintzak oso txarrak zian, eta jendea bertatik atea bertzen. Eta jende hori ateatzen dezunean beren etxetik, nunbaiten geratu behar dira. Horrelako lekuak prestatze dituzte, eta gertatzen dena da, behin Ukrainar hoiek gehienak geratu ziala itxoiten tropa errusiarrak heltzeko, pasatzen dianean ja ofizialki errusiar aldera, errusiar federakundeko gobernuak edo administratiboak egiten dutena da pertsona hauei nazionalitatea eskaini, justifikatu behar dituzte behaien paperak eta guzti hori, orduan pasatzen dira errusiar nazionalitatea izatera, horrek emateizkie laguntza ekonomiko eta prestazio batzuk, eta leku provisional bat bertan egoteko beraien bizitza berrera ikitze aldera. Horrelako lekoa dira. Errefuxiatu gune hortan egon nintzenean, esan bezala emakumeak zian gehienak, eta helduak, ze bai bazegoela sektore bat gizonezkoena, gehien bat nagusia, jende heldua, baina gazteak justo gu egon ginean ez zeuden, ze juntzian ondoko herri batera lanbila. Orduan, egunean zehar gazteak juten dira lanbila edo lan egitera, beraien logela dute bertan, bueltatzen dira gauean edo turnoa amaitzerakoan, eta horrela egunero, eta askotan gertatzen dena ere, bada gazteak Errusiara doazela lanbila, direktamente. Zanaet, ja aldez aurretikan Errusia zen lurraldeetara, Moskura gehien bat. Kapitala handietara, bertan lana errez topat dezaketelako, eta aukera ekonomikoak askoz hobeagoak direlako. Eta normalean, gune horietan geratzen den jendea, izaten da jende oso heldua. Guneetan ere, dakate, babes juridikoaz gain, laguntza sanitarioa eta jarraipen psikologikoa ere. Hau oso interesgarria da, ze, jendeak ulertuko du moduan, holako egoera baten, burua amaitzen du, kriston, kakapia inda. Orduan, horrelako langileak eukitzea ondoan, oso garrantzitsua da, bizitzarekin aurrera jarraitu alizateko. Jende heldu honek ere, Errusiar nazionalitatea eskuratzen duenean, pentsioetarako eskubidea dute. Hau, beste faktore nahiko garrantzitsua da, ze kontuan hartu adibidez, Donbasen, gertatu zen azan 2014ean, matxina da hori hasi zenean, Maidanaren testu inguru horretan, pentsioak moztu egin ziala. Hau da, Ukrainiar gobernuak moztu zitun Donbastarren pentsioak. Eta imaginatu dituzula 80 urte, edo 80 berdin zait, eta ez dakazula pentsiorik.
edo diru pila bat aurreztuta dakazu, edo akabo. Eta momentu horretan 2014, 15 eta 22 arte gutxi gora bera, Donbastar helduen edo jende nagusiaren egoera ekonomikoa ere izan da oso kaskarra eta oso kritikoa. Gauza bitxi bat ere ikusi nuena errefuxiatu gune honetan izan zen, gela biltegi nahiko handi bat material humanitarioarekin. Material humanitario hori zan gurutze gorriak emandakoa, gurutze gorria ez Errusiakoa, ez eta mundu mailakoa, fijatu nintzen, eta kutxetan, kartoizko kutxetan, zegoen etiketadua, adibidez, espainoles eta italianoz. Orduan, hor ikusten da ez da bakarrikan Errusiako materiala heltzen dela, baizik eta mundu mailako laguntza humanitarioa ere heltzen dela horrelako lekuetara. Beraz, gudaren aspektu humanitarioana ere ikusi duzu. Ospitaletan, errefuxiatu gunetan, eta nola ez, eskola eta umezurtzetxetan ere bai, ezta? Bai, hala da. Baina aitortu behar dut, askotan hau kontatzea ez dela bat ere atsegina egiten. Naizta berez, jende guztiak imagina dezake gauza oso polita dela. Baina eske kostatzen zait pila bat, sentitzen dut, barkamenak eskatzen dituz, programa grabatzea kostatzen nahi zait pila bat, nire egoera dela eta, movida pila batengatik, baina, saiatzen nahi naiz. Karabanaren helburuak komendatu ditut lehen, Karabana elkartasun proiektua da, material humanitarioa biltzen du Europako leku ezberdinetan, gero material hori Donbasera eramateko. Material humanitarioa zain naizenean, botika arrunteta zain naiz. Etxean ditugun gauza normalak. Leheno komentatu dut, medikamentu eskasi izugarria zeola gudaren hasieratik Donbasen, eta ontageri bat badirudi ere, horrelako gauza txikiak, ez dakit paracetamolak, ibuprofenoak, eta asko betu dezakete bertako askoren bizitza. Da gauza oso nimino bat, gudaren handitasunean, baina, zehose laguntzen baldin badezu, eta botika hauetaz gain, karabanak ere eskola materiala biltzen du. Jostailuak, boligrafoak, margoak, ez dakitolako eskolako gauzak. Berez, ume batek bere hezkuntza prozesuan beharrezkoak ditun gauza horiek. Eta imaginatu zedan eskola batean sartu, eta hau dena eramatea. Oparitzea. Olentzero izango ezina bezala. Da, gauza bat, netzat deskriba ezina. Pentsa ume hauek ez dutela gerra ez den beste zerbait ezagutu. Bomben mehatxupean bizi izan dira jaio zianetik. Ume asko oso txikia dira, 2014 baino berandu jaiotakoa dira. Bakarrian gerra ezagutu dute. Ta eskola arruntak izan da, tira. Baina, eske, karabanak behar gehien dituzten ume hauek atea jotza ditu. Ume zurtze etxeak, behar bereziak dituzten umeen eskolak, da gudaren aurpegi latzena, baina benetan diote, edozein lugagi baino askoze latzago. Leku hauetako bizi baldintzak 2022tik asko betu badira ere, onartu behar da, ez direla onenak oraindik, inondik inora. Eta, egoera horren aurrean, bintzat, elkartasun keinu hauek, ez da oso txikiak izan, umeen bizitzak alda ditzazkete. Eta beraien bizi baldintzak ere bai. Benetan diote, ontaz hitzeitea asko kostatzen zaidala, benetan. Gogoan dakat, behar bereziak zituzten umezurtz etxe batean, Moriaxokekin nengoela, Moriaxok bere garaian egin nuen gaiko bat bera indako elkarrizketa batekin, tipuak esan zian, bere etzela sartuko erekin barneran, eta kanpoan gehauzan itxoiten, bere zigarroa erretzen hor lasai, baina ez zala sartuko. Eta ez nion ez errezan, baina gero erantoeratu nintzen, ez zuela sartu nahi, unmetxo egin egotea, beretzat zehose super gogorra zelako. Kontuan hartu, tipo hau soldadua, dela.
Osea, daramatzala 11 urte lubakietan borrokatzen, eta, netzat izan zen oso impactantea nola, olako tipo hain kurtido batek ezin zion aurre egin eskola txiki bati. Eta ja, Moriartyok da tipo oso sentibera, oso, ez dakit, oso humanoa, nahiz eta itxuraz izan tipo oso handikotea eta oso, ez dakit, oso matxotea, baina eske leku horiek dira, pentsa, Down sindromea, alkoholismo fetala, deformazioak, goratz, ume bat masai ezurri gabe, ez dakit, osea, da oso latza. Alare, gauzak diren moduan, onartu behar dut, aitortu behar dut, bertako irakasle eta langile egiten duten lana dala izugarria. Osea da, umeen bizi baldintzako betzeko, umeen hezkuntza bermatzeko, azken finean, umeen bizitza salbatzeko egiten duten lana da, netza flipantia. Pentsa, edozin gizartek baztertzen duen sektore bat dela, gurea ere bai, eta guda kontestu bat gehitzen baldin badiozu, Espero dezagun guda lehenbailen amaitzea. Baina bitartean itxaropena da nagusi. Hala ere, gudak eragindako kalteak poliki konpontzen hasiak omen dira, naiz eta guda oraindik ez den amaitu. Bai, eta aipatu ditut leno umezurtzetxeak, hauen egoera duela esain bestera arte oso dantesko bat zelako. 2022an, Errusia ja Ukrainian sartu zenean, gauzak poliki pixkanaka aldatzen juntzian. Errusiarrek instituzio hauei diru laguntzak emateaz gain, azpiegituren konponketa eta berrikuntzari ekin zioten, eta asko ikusten da eraikinetan bertan. Eta horretaz gain, umezurtzetxeak alde batera utzita, Luganskirian adibidez, errepideak konpontzen hasi dira, eta ez dakit, errepide berriak egiten nahi dira. Hau, agian jendeak pentsa dezaket ontakeri bat dela. Baina eske, errepide horiek ez dira konpondu 1980 Duela 30 urte ez dituztela errepideak konpontzen. Sovietar batasuna suntxitu zenetik. Honen arira ere, bizipen bat ere oso kakotxartean polita, dala gogoratzetela nola Donetsk kanpoaldean sartzen ari ginala irira, errepidetik kotxeak kriston saltua emantzun, eta izan zan batxe batengatik. Zulo bat ikaragarri handia, baina brutala, metro terdiko zulo bazan. Jendeak betxa etzake, zulo hori agian dela bomben kraterrengatik, baina ez. Eske zulo hori da 1981an zulo txiki bat beste iketzan errepideko batxe bat, denboraren poderioz eta kotxeak egunero pasatzen dianez, zulo hori gero eta handiago egiten junda, gero eta handiago, eta benetan, ematen du gaur egun bomba batek indako krater bat dela. Eta lanak ez dira gelditzen. Gau eta egun ikus daitezke langileak jota fuego hirietan, lanian, etxeak konpontzen, errepideak egiten, azpiegiturak eraikitzen, parkeak, eraikin berriak, plazak, dendak ere zabaltzen nahi dira, oso nabaria da. Entzun dudanez, gerrako azken urteetan, Mariupol hiria izan da suntsipen gehien pairatu duenetako bat. Hiri hau entzuleari gogorarazteko Donetskeko oblastaren hegoaldean kokatzen da eta Azov kostaldeko itsasorako sarbidea dauka. Hiri industria nahiko garrantzitsua da, batez ere metalurgiari lotutako hiria. Eta 2022ko otsailean Errusiar tropak bertara sartu zirenean Donetskeko miliziekin batera, enfrentamendu oso gogorrak eman ziren hiria bereganatzeko borroka horretan, batez ere Ukrainiako gobernuarekiko leialdiren batallon Azov deituriko erregimenduko zenbait militante Azovstal deituriko metalurgia enpresa horretan lubakitu ziren eta hiria gutxi gora bera bereganatzeko borrokak oso doltsuak izan ziren eta suntsipen asko utzi zuten.
Zuk bertan egoteko aukera izan zenuen hiria, Errusiarre bereganatu eta 2 urtetara, zer nolako panorama ikusi zenuen bertan berrera ikuntzari dagokionez? Esan daiteke Mariupoleko berreraikuntza fase desberdinetan ematen nahi dala. Bai, kontuz bideoekin, kontuz argazkiekin, ze ere, propagandak ere bere kontuak ditu, baina, nik kontatukoet nik nire kabuz, nire behiekin ikusi nuena. Bai, lehenik eta bain dago fase bat, hiria errusiarrek hartzen dutenetik, dala asentazioa, esango dugu. Lehenengo fase horretan, nola hiria oso kaltetua amaitu zuen, Errusiar Federakundeko instituzioek intzutena izan zen montatu gune provisional antzeko batzuk, bai, oinarrizko azpiegitura bermatzeko, bertako hiriko biztanlei, eta baita janaria banatzeko. Biltutako janari eta laguntza humanitario guneak antolatu zidan, eta distribuitzen zen jendearen artean janari hori. Bigarren fase baten, esan daiteke Errusiar Federakundeko instituzioen aldetikan, emantzala nolaiteko hitzarmen, lekuaren araberako hitzarmen bat, eta Errusiako oblast edo errepublika bakoitzak finantziatzen du edo finantziatzen laguntzen du Donbaseko hiri edo herri edo gune baten berreraikuntza. Hau da, imaginatu, Mariupolen kasuan, adibidez, enau ziur, baina esango nuke ia 89 ziur nahola, dala San Petersburgok finantziatutako berreraikuntza bat. Hau da, ez da bakarrik Errusiar estaduak finantziatutako zehose, baizik eta lekuan lekuko instituzio edo lurraldek laguntzen dutela gune hoiek berreraikitzen. Fase horretan adibidez etxeak egiten hasi ziren, etxe berriak. Hiria oso kaltetua amaitu zuen, setioa eta gero, borrokak izan zian, cuerpo a cuerpo esaten dana, eta hori kaleetan pila bat nabaritzen da, nolako borrokaldiak eman zian, ikuste zuzen nolako suntxipen mota izan duten eraikinek, eta, ez da ditua izan behar nabaritzeko zen nolako borroka eman den bertan, granadekin, fusilak, distantzia oso laburreko borrokak izan dira. Orduan, behin oinarrizko etxe bizitzak eraikiak juten dira faseka. Eta hartze dituzte hiriaren auzo edo gune zehatzak eta juten dira auzo edo gune horiek poliki-poliki konpontzen. Lehenengo ere peritaje bat eman behar da. Ikusi behar da zen olako kaltea eman den bertan eta konpondu baldin badaiteke ala zuzenan berreraiki behar den. Eta horregatik, hiri sarreran etxeak daude denetarik, badaude etxe berriak eta etxe zarrak ere batzuk etzian hain kaltetuak atera, borrokatik. Orduan iten dana da, konpondu berritu noski, eta aurreko biztanleen jabei itzultzen zaie etxe berri bat. Eta gero besteak, berriak direnak, de primera mano, esan daiteke, hori dia, gaur egun, hiri handien kanpoaldean eraikitzen nahi dian bloke supermoderno horiek bezala. Neri estetikoki ez zaita, aitortu behar dut, super zatarrak iruditzen zaizkit, baina barrutik ekipamenduak eta dira berriak, eta oso ondo daude, eta distribuzioa eta guzti hori oso ondo dago. Eta hau, hiriaren erdigunera heltzen aizeala, hau gero eta gehiago ikusten dira, ze erdiguneko eraikinak dira pixkat zaharragoak edo estetikaoki ere desberdinak eta tamaina aldetikan ere dia normalean etxe txikiagoak, badakate rollo neoklasiko, olako sovietar neoklasizismo rollo hori, eta kasu hauetan saiatzen dana da behintzat fatxada mantentzea ere, leku askotan mantendu baldin badaiteke noski. Hiriaren estetika hori bermatzeko eta mantentzeko ere bai. Hau, esan bezala faseka doa, eta adibidez, gune bat amaitzen denean, tokatzen da bertan biziko den edo bizi zen jendeari etxea ematea. Hau ez da propaganda, ze hau badakit horrela dela, baina interesgarria da ikustea nola zuk justifikatzen baldin baduzu zu etxe horretan bizi zinela eta etxea kaltetua izan zela eta bat eta bestea, gobernuak etxe berria doainik ematen dizu.
bai? Orduan, leno errepidekin komentatu duten moduan, etxe horiek auskalo noiztik ez ziala konpontzen, emate izute etxe berri bat, eta kao, jendea, nahiko posik amaitzen du. Naiz eta atzetik, historia nahiko latzeuki. Obra ez da gelditzen, da, gau eta eguneko turnoak. Da, ikustea hori da, nik esaten du, hauek egunen baten geldituko dira. Baina ez, hori turnoa dituzte eta obra ez da gelditzen. Eta esan da, nik zenbait ondorio edo atean itun berrera ikuntzaren kontutik. Bai Lugansken, bai Donetsken, eta bereziki Mariupolen ikusitakoaz. Ondorio nagusia da, Errusia diru pila bat gastatzen nahi dela bertan. Bertako bizi baldintzak hobetzeko, eta honek esan nahi duena da, ez dutela atzera joko. Lurralde hau bere gain hartu dutela, eta Errusia dela. Ez daudela erretiratzeko prest, azken finean. Ez da negoziaketa politiko baten lur hauek trukatzeko prest. Inondik inora. Gazteleraz ez daten da, han llegado para quedarse. Eta nik uste horrela dela, gustatu ala ez. Eta bertako askok ere, naiz eta Ukrainarren aldekoak izan, edo Ukrainiar bezala duten beraien burua, kontua da, askok Errusiarrak heltzea eskertu dutela. 11 urtez gerra egoera oso latz baten bizi ostean, orain, behaien bizi balditzak asko hobetu direlako, naiz eta gerran jarraitu. Eta karo, zu hobeto bizi baldin bazea, nik ulertzen dut horrela nahi dezula bizi. Baita ere esan beharra dago, behin sarrezkeo amaituta, azpiegiturek biziraungo dutela neurri handi batean edo berrerekiko direla. Baina gerraren oinazek hor jarraituko dute jendearen egunerokoan, eta errealitatearen parte izango dira etengabe, esate baterako etxetako paretetan ikusiko ditugu, landa soroetan, hilerrietan hainbat eta hainbat gorpu egongo dira lurperatuta, baina personen biziengan ere oinaze zabala utziko du edo oinaze iraunkorra utziko du, eta azken finean hori da gerra batek dakarra, ez bakarrik momentuan sortzen duen suntxipen materiala edo suntxipen fisikoa, baizik eta oinaze psikologikoen drama hori ez dela berehalakoan amaitzen. Beraz, kontuan izan behar dugu, gerra bat ez dela txantxa bat, gerra bat ez dela jolas bat inondik inora ere, eta personen bizitzetan ondorio iraunkorrak dituela gertatzen denetik hiltzen diren arte. Dudarik gabe. Kalte materialak beti halko dira konpondu, modu baten ala bestian, baina kalte humanuak horreatuko dira betirako. Eta ez nabil zoik odoli xuri honek eraindako erigotzetaz. Gerra hontatik lubakiaren bialdetan bizirikateako dien pertsonetaz, hain naiz. Kalte psikologikoak ez dira izaten hain evidentiak, ez dira simpleki hain ikusgarriak edo. Ez da hankabak falta zaion soldadu hoi bat, edo metraiatik behi aldun Andre bat, edo auskalo ze. Kalte psikologikoak buruan mantentzen dira, gaixotasun bat dira, naizta askotan ez diegun horrelako mailarik aitortzen. Ez naiz oso sakon jarri nahi, baina beste gabe. Kontuan arditzagun guderen kalte ikustezin horiek begibiztagoa dianak, baino larriagoak izan daitezkela. Nik uste dut honekin programa iz dezakegula. Carlos Turrillas, historialaria, etxe honetako euskerazko lokutorea eta batez ere laguna. Mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, badakigu ez dela erreza izan zuretzako bertako bizipenak hemen publikoki plazaratzea eta biluztelan oso ez atsegina izan dela, baina behintzat aurre egiteko kapaza izan zara eta hori da benetan kontuan hartu behar duguna eta entzuleek goza dezatela programa honetaz. Bai, eskerrik asko zuri, Ander, benetan, netzat, nahiko zaila izan da hau egitea, kostatu zaite xente, eta eskertu nahiko nuke ez bakarrigan entzulea onaino heltzea eta nire txapan entzutea, baizik eta baita ere zuri, hartu ezun lanagatik, eta gaur adibidez rolak aldatu ditugulako. Oin
zu izan zea elkarrizketatzailea, zu izan zea lokutorea, eta espero pixat aurrerantzean hobetzen jungo zedala, ikasiko dezula, eta gauza gehiago ekarriko dituzula. Eskerrik asko, Carlos, eta eskerrik asko batez ere GZ eta podcasteko entzule guztiei. Azken finean, zuen entzunaldirik gabe, zuen aipamenik gabe eta zuen kritika eraikitzailerik gabe, ez genukelako aurrera egingo eta zuek zaretelako gure motorra aurrera jarraitzeko eta proiektu honi ahalik eta jarraikortasun handiena emateko. Beste behin ere, eskerrak zuen pazientziagatik, eskerrak zuen arreta eta interesagatik, eta saiatuko gara maiztasun ahalik eta handienarekin programa berriak euskaraz ekartzen eta gure hizkuntza txiki baina biziari bere nolabaiteko ekarpena egiten. Eskerrik asko denoi.